Kaixo lagunak, hemen zehain naiz. Emateu kastitate gerriko badala, baina ez, gure gaurko gonbidatuak hau xerabiltzeu, 8A, 8B, behatzia eta holakoak egiteko. Baita, 10 ere, agian. Zertaz ari naizen hitz egiten jakin nahi baduzute, ez mugitu hortikan. Kaixo lagunak, eguerdion, eta inize ongetorri zer moduz. Eskerrik asko. Dena ondo? Dena ondo. Hemen txibili naiz ni 8C, behatzi B, 4C, zean matezu nola ondoratzeko, itxasontziak ondoratzeko undirla flotako joku hori. Bueno. Baina ez, ezta? Ez. Eskalatzaia zea, eta hori, bueno, guain garatuko zu zer dan zehazki, porque gugaldu itegia batzutan. Baina zu, 14 urtekin zen marka lortu zenun, 100ko marka, ezta? Inorrak ez dizurken duen dikan gainea. Bueno, inaben hori 8C bat, izazala estatuko lehena. Eta oso pozik. Eta hor jarraitzeko, ezta? Bueno, oin dau beste batek, baina... Katxita, rodun beste bat egin beko zu, ezta? Bai, zenbat urte askazu guantxe? 18, justo. 18, justo. Bai. Ba, inizek ikuste zuen bezala etorkizun oparoa daka, baino zukaldian ez dakigu nola moldatzea, zemuz moldatzea. Bueno, gauza simpliak gustatziatez, baina... Bai, Ba, gaur ikusi guzu, zehose simplia goxua eta txeko danantzako ingo dugu. Ingo dituguna da, boloñesa bat makarroiekin eta gio bexamela bat lagungarri bezala gainean eta gaztakin gratinatuko dugu labian. Egarra errezeta, ezta? Adi lagunak ez moitu hortika. Bueno, lagunak eta inize garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, hemen dazkauna da makarroiak ingoitugu egosi, gero barron sartzeko bitu, hemen prestatuko dugu gaina gaurko errezeta. Eta jungo dana da, oinarrian boloñesa ingo dugu. Boloñesa da haragi saltza bat esango genuke. Eta horiteko hemen gurinetan ingo dugu gorritu bai azenaiua, tipulina eta apilua. Hoi goxatzen danien eta murrizten danien, ingo deuna da, pixka baitare haragia, kasu honetan hemen dakau nirugi jarra, laukitxotanin, eta gorritu. Eta ondoren, ja bai botako dugu, bai haragia, ardo beltza, eta pixka bat oreganua, goxatzeko. Eta hoi, izan duen bezala, oinarrin jarriko dugu. Hoi, oinarrin dakaunian, gero hor dakau tomate saltza. Tomate saltza igual kutsara pare bat botako izkilou, txukuno gelditzeko. Baina ez dio gehiagi botako, zeatik aningo deuna da, oinarrian boloñesa, gero jarriko ditugu makarroiak danak tenteka hemen, ingo deuna da tomatez bete, aldeun dena, eta gero ingo deuna da bexamela bat asuntoa bukatzeko. Eta bexamela iteko, hor dakauna da, irina, gurina, esnia, ingo dugu irina eta gurina osatu, esnia bota, eta gero hemen dakau intxaur muskatua. Intxaur muskatu pixka botako jau, horrek zapore emango dio besteik ez, eta ingo deuna da, hoi goxatu bexamela, bexamela gainen jarriko dio, eta hoi gutxi balitz, botako jau geho albaka pixkat, eta gazta. Gazta raiatuko deu, gratinatuko deu, eta gero hemen, gaur egun ikusi, eta hoxe jaten gelituko. Oso ondo. Bueno, hau esan da, lanak banatuko ditugu, beitu, lagunduko jazu, asano jau zuritu, eta laukitxotan iten, bale? Aldeun laukitxikienak ingo dugu, bale? Giola ez deu birrindu berda ez eta hola zeutiko ditugu pusketako. Hoi hartu, zuritu, eta labanak ordazkazu, bale? Eta ni beste alde batetikan, jungo izena tipulina hau txikitzen, eta apio, hau dana ez dugu erabiliko, sustantzia daka, eta ni ustez bitxortenakin nahiko izango dugula, bale? Bueno, eta hau esan da, mingaina eman berdio aldi berian, bale? Perfecto. Bueno, kontatu, lortu zen duen 8C 14 urte baino gutxiokin, ezta? Bai, 14 urte. Irizte altzinan arri batetik beste 14 urte txokin, Bueno. Nun izan zan hori? Bai, izen zan Baldegobian, dala hori araban dauen eskola bat. Bai. Eta hori, nintzen probatzen udan, salat baleku bat juten nintzen asko. Eta hori, poliki-poliki joan nintzen ateratzen pasuak, kustaiaten eta surten arte hor. Eta nola izan zan, baina hori adibidez gui jakiteko eta guri kontatzeko. Zer da zehazki 8C bat? Nundik anazten da? Zein da lehendabiziko zenbakia? Bat A? Bueno, hori irutik gutxi gara bera azten da. Irutik azten da. Bai. Bestia oine eskalerak dira beste, Bai. ez da? Bai. Bale. Eta da hori, igotzen zaren paretan araberako zailtasuna edo 10 graduak azkenean. Bale. Eta adibidez, ze zailtasun daka hiru batek. Nola zer
ze izango zan 3A bat. 3, hainke gazindar asko eta... Hanka eta illa eskua jarri gabe. Bai. Bai, bale. Geo, laun ze izango zan ja, noiz, zer da 8 bat? 8 bat ja da, deko zuzenian, heldu leku txiki hauak, igual pareta jazten da apur bat inklinatzen, eta badiez mugimendu askoz komplexu hauak. Luzia izan behar du, zenbateko pusketa da. Zen edo izan, igual sortzia bat aldu izan 4 metro edo 40 metro? Bai. Da, alda izen txiki haua, laburra haua, eta euki mugimenduko gogorra hauak, hori da. Edo luzia haua, eta euki resistentzia gehiago, eta ez mugimendu hain gogorrak. Ados. Estiloan arabera. Eta zure puntu fuertian zein da? Erdiko zer nik esango neban. Erdiko zerbait. Bai. Eta hori izan dezu, lortu zen nula Araban, ez da? Hori da. Eta hori lortziak ze izan zan zuretzako? Leheno jolasteko bezala arte zenun da hor ja esan zenu, hemen ze potentia da, torri igual. O nola izan zan? Izen zan motivazio oso handi bat, ze hori, esautzukte moduen, gonitzen uda bastante probatzen, eta gero lortzea olako zozer, jende asko ez dauen lortu, motivazio estra bat, laguntzo txula jarraitzen. Dudi gabe. Eta adibidez, sortzi zein zenuna 14 urtekin. Bai. 15 urtekin zer da gehien lortu zenuna, noaino iritsi zea? Guain sortitze bat erraziten dezu? Bueno, errez bez. Errez ere, zaila da alare, bale. Bai. Eta noaino iritsi zea? Ez dakit 9 daño iritsi zean, edo... Bai, inaben aurrek urtean, 9 bat. 9 bat. Bai. Bale. Eta nun izan zan hori? Etxaurin. Nafarroan. Hori izan da guaingo zure errekorra, 9A batean iritsi zea? Bai, momentuz, 9A. Eta orduan, sortzi C bat eta gero zer da? Sortzi D, sortzi F, sortzi noiz, zenbat letra daude? Dau sortzi C plus. Sortzi C plus. Hori da, eta gero ja, 9A. Egia esan, holako urratzak emateunez oso zaila da, zeatik, guain dala 4 urtein bazen un sortzi C bat, guain 9A hilduzea. Osea, urratzoiek... Ez diain errexak, ez da? Ez, gradua gero eta saioa gehiago kostatzen da igotzia. Claro. Eta inize, 9A baino gehiago zer dao? No arte, zenbat letra arte, o zenbaki arte eta letra arte heldu alda? Gero dau 9A plus, 9B, 9B plus, eta gaur egun zaiena 9C. Vale, baina 9 jan gelditzea orduan, amarra ja ez dao? Ez, momentuz ez. Momentuz ez. Hainitze lortzen bau jarriko gu. A ber, birikin behar da bia hori, eta amarrekua. A ber. Eta nondik noa ibiltzezea? Hau guztia nun lehiatzen dezu, ez dakit txapelketetan ibiltzezean, hobi bezala ibiltzezean, nola da zure egunerokotasuna? Bai, txapelketak, oinarte lehiatu gehiago, oin bakarrik lehiatukot sokan, lehen bai bloken, baina hori, dauz txapelketa desberdinak Espainia mailan, gero urten azoatzen. Amama bezala, mozte zuzua. Vale, Espainia txapelketa mota, eta orduan txapelketetan ibiltzezean, bai Euskadi, bai Espainia mailan, eta noaino heldu zea. Espainiako selekzioagaz Europara behona noiz baiten, eta hori. Ja, arroka gustatzeate gehiago. Zuri, arrokan gure gustatzen zaizu, eta txapelketa 6 ateia gehiago. Bai arrokan eta bai... Ez, txapelketa bakarri rokodromuan, barruan. Rokodromuan, Bai. Vale, eta zuri gero gustatzen zaizu naturan ibiltzea orduan. Hori da, bai. Vale. Eta zer desberdintasun topatzen deu naturatikan rokodromo batea? Rokodromo bat beti berdina dala alegila, ez da? Igual pixkato, zergatik gustatzen zaizu gehiago naturan ibiltzea? Ez dakit, arrokan azkenian beti deko zuzga gauzatxo txikitxo batzuk ebatzeko, edo aldozu topauzuk zure bidia. Ez dakit, rokodromoan daudana, haiek esatotzue moduan egin biozu, eta jazta, tokatzen dana. Ez dakit da oso diferentzia. Da beste giro bat, bai, sauz lasaia, naturan, jendiagaz, sauz una gustora, ez dakit. Ondo, eta Euskal Herrian nahiko paeta bazka ibiltzeko naturan, ez da? Bai. Ez dakit igual negua esetasun gehiagi dakaun, edo... Bai, negua nahiko komplikau izeten da, hori euria asko eta bai egiten dau, baina, badauz leku asko, Egia esan, ni pare bat lekutan ibili naiz, Zaragotzen ustez ibili nintzala. Bai. Han programa baten historia zabokago zen han ibiltzan txintxinika, ez dakit -B, oso zein nun olakoa. Eta gero inun beste behin, Zukalerronka ditzezan saio batian, eta ibilintzan ogoinon, eta hua bai inun, behitikan goraino, Jo, hori altu da. Ez dakit zertan 5A edo zehola, nizan nien, baina historia zan atzea behitzezen da itxasua ikustezen nahi urruti, ez nahi, soka honak ekarriko dituzu ez da, bale. Eta horri bilintzan, soka hona bai, baina bi jarri mesedez nahi,
Katxila, ama, roi da hoi, tensillua. Egia esan, naturan politago da, baina aldiberian aldu izan arriskutsue bai, ez da? Bai, bueno, Arri horiek txintxilika aldia hon, osea, igadurakin beti eroritzen dira, ez dakit, hor daude biak jarrita, baina esatezu, zeinen jarri du bia hau? Ja, bueno, jendea orokorrian bai emototxe beldur gehiago, horregatik, altura gehiago eta bai, eta, baina, bueno. Bueno, eta Euskal Herriko paleta izaiena nun dago? Ez da, baltzolan dauz biago gorrasko, baina, bai, txaurin bai dauz biagorrak. Zuri nun gustatzen zaizu gehiago ibiltzea? Baldegobia da leku bat berezia nietzat, eta gero, ba, hori, Araotz bai gustatzen jate. Araotz jarra, geoko basulok eta bestia, eta leku parajea. Bai. Eta inize, Euskal Herritik kanpo, zein da zure lekuik gogokoena? Ba, Margalef da leku bat gustatzen asko, dauela Katalunian. Vale. Eta ba, horra saiatzen ajuten nahiko. Eta asko moitzea, tokatzen zaizu asko moitzea, eta Katalunian zer dago, leku eharra eta lagun giro eharra, o bakarrik jutezea, o nolako diatzen dezu dana? Bueno, albot ba lagunekin hobeto beti da beste giro bat. Baina bai, badaleku bat, ez dakiteko, zulo lan zulotxo asko, zulo, ba hori, aldo zula topa oso zure, ba ez dakit bidia, eta gustatzeate asko. Iriki ezu zure bidia esan dezula, noiz beti iriki ezu zure bia bat, indezu Hori ondionez. zure sinadura utzi ezu mendinan numeten. Hori ondionez. Guendik ez, ba, etorrikoa, Emida. guendik gaztia zeata. Bueno, nahi niz eta lagunak, hemen txaigea, lehendabiziko urratzain deu, barazkik jarritu hemen goxatzen, eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha, ados? Perfecto. Ba, zehazki jungo geha, Luramakea, ikusiko zuen, gamiz fikan dago, eta gaurkoan, eakutziko igue, apilua nola azten dan. Egun hon, nire izena Nerea da, eta hemen Luramakeko negutigietatik agurtzen zaituztegu, gaurko egunean barazki oso ezaguna, baina aldaberean oso ez ezaguna ikusiko dugu. Zein da? Apioa. Bueno, hemen ikusten dozuenez, apioa badaukagu landatuta, udazkeneko eta neguko barazkia da, eta bere jatorria bi aldetan kokatzen dugu. Alde batetik Mediterraneo aldean eta bestetik ekialde hurbilean. Eta apiazea familiakoa da. Apioa oso landare gogorra izaten da, oso barazki gogorra, oso ondo jasatzen ditu temperatura baxoak. Normalean hasiak egiten dugunez hemen bebai Luramakean, landatzen dugu udako lehenengo hilabetetan. Gero landatzen da udan, abuztuan edo, eta neguaren zehar bildu dezakegu, bere ostoak. Luramaken landatzen dugune apioa, apio berdea da, ikusten duzuenez zutoina potentea badauka, osto oso berdeak, oso polito, bigunak, baina gehia da normalean apioa supermerkatuetan bakarrik aurkitzen dutugula zutoinak. Guretzat oso importantea da apio berdean ostoak erabiltzea. Ulertu behar dugu barazkietatik edo ia guztietatik dana aprobetsatzen dela. Nutrizioari dagokionez, apio berdea edo apioa oso barazki osasuntsua da. Oso aberatsa da zuntzean, antioxidatzaileetan eta vitamina A, B eta C. Eta apioak mineral zerrenda luzea du. Adibidez, potasioa, magnesioa, kaltzioa, burdina, batez be. Apioa kantitate ur handia badauka, hortaz digestioari laguntzen dio eta baita ere diuretikoa da. Eta lo hartzeko apioa lagungarria izaten da bai. Apioa bi aldetan bananduko dugu. Alde batetik, ostoak. Eta bestetik, zutoina. Zutoina kruditeak eitzeko, super aproposa izango da, eta entzaladan jateko bai, baina kontu zibili bargaraz esaporea oso potentea da. Hortaz, nire aholkua da txikitzea eta entzaladan jartzea. Sukuetan, suku berdeetan jaten badugu apioa ezinbestekoa izango da, edo kaldoak eitzeko, egosita. Joseba, apio zazti ederronekin agurtzen zaitugu Luramak ustiapen ekologikoetatik. Bai, hurrengora arte. Aupa Nerea eta aupa Lurama, hoi da hoi baratza txukuna eta ze apio txukuna zen dituzten. Ai ama, bueno, jarraitu horrela, goxatzen denoi eta gu danoi elikatzeko lako gauza goxo egiten. Eta gu gurian jarraitu edo, sukaldatzen. Bueno, batzuk eskalatzen da bete sukaldatzen. Bueno, hemen inbiar deuna da, hemen barazkitxo goxatu ditugu, guain irugi jarra muztukoet bertara gotakoet, gero esan deun bezala aragila, beste ardua eta oreganua.
pasta egosten jarriko dugu bai, eta betu gauza atingo dugu. Gero, gainetik botatzeko oliotxo bat prestatuko dugu, albakana, bale? Vale. Ordun, albaka hori erdei, ingozuna da, olio pixka bota honea, Vale. baina lehen da bizi hemen gero utziko ditugu, osto politenak, gero platerian gainean jartzeko. Baina haundi hauek, ingo ditugu berta bota, puretxo bat ingo dugu olioak indagatzakin, Vale. eta gero gainetik botako jo gure errezetai, bale? Bale, ba hori iten jun, eta nik hause mosten jungo naiz, bale? Bueno, eta inize, eta esan nundik noa ibiltze zen etxe onduan. Ba, atxondon bizinaz, Bizkaian, Bai. eta etxonduan badauz leku asko egia zen, mina ena joetean asko. Beti botatuzti bronka, esaten joe, hain gertu eukinda, baina nahiago turrundu apur bat. Gu bezala, surfeatzea, eta zea mundaka, eta gero frantzira, eta gero sautan surfik ezin. Eta zeatik, anangua jaketxek ibilituzulako, guztai zeizu beste parajeta jutia, edo zer? Ez, si, enaz asko joen, baina ez da, da beste leku batzut, ez da, como que me llaman más. Deitu teizu gehiago, Bai. ala izatea, bai. Etxeku askotan ez dugu apreziatzen, baino. Gio edadiakin ikusiko zu, ze apreziatzen pixkanaka Bai, bai. gehiago, gio eta gehiago. Bueno, eta txapelketak, nola moitze izate txapelketa munduan? Nundik noa eta nola dia txapelketa hauek? Nik uda eta geho, bai honintzan ikusten, bai telebistan honain asko ikustea, beste horiek bulderrak askarri biltzeian, eta hola, gaina ateatzen dia, jakin gabe zer da hon, minutu batzu dazkazu, eta horra ziberdia igotzen, zuko lako txapelketetan juntzea, baina guen esan dezu sokan gehiago ibiltze zehala, Bai, ez hori da, dos bi modalitate, soka eta bloke, Bai. eta bloke hori, bada, pareta baju hau bat, diala orokorria mugimendu gogorrauak, iten da koltsoneta batekin, eta hori, basauz leku baten, deitzen dala aislamiento, eta bat tokatzen jatzunean, pues urtetzen zata, ekozuz, ba hori, 5 minutu, eiteko... Irakurri lekua eta egin, Hori ez da, da? eiteko ba, bloke hori. Horrik uste ditut horri biltzen dira raskatzen, pixkan lehortzen, ez dakize Bai. jartzen, ez da? Bai, bai. Eta horrik uste ditut asiartarrak, ez dakit, asko itea asian eskalada eta hola, desente... Japonesak, bai, Japonesak eta txintxiliketak izton salto ematen ditu, ez da? Bai, dekiez instalazio oso onak, eta hori, diez super onak egiten saltuak eta holako gauzak. Ados, tokatu zaizu lehiatzia japonesan da kontra, o munduko txapelketan batean guntzea? Ez, Guain momentuz gozez, ez da? Bueno, eta guain begibiztan, ze txapelketa dakazu? Nola etorriko hau da berria? Ba, momentuz ez da bezatera kalendarioak eta holan, baina usteot uda eta geror arte sokakoak ez diela azten, así que, bueno, momentuz deko demora ibiltzeko arrokan lasai, txiki hori. Eta ibiliko zea bi modalitatetan beste urtetan ibilizean bezala, o nola moldatuko zea urten? Ez, urte honetan zentrauko nageia hau sokan bakarrik, eta hori, eskalatzen arroka eta sokako txapelketak. Ados. Eta adibidez sokako txapelketa, hor beti kide bat, berdezu, laguntzaile bat, behar dezu, ez da? Bai. Zuk aukeratu aldezu, zure entrenatzailea da, beti berdina, o zein da horren, txapelketa jutez eta behai jartzen due, o nola diko hau? Txapelketetan bai, dekozuz, ba, horra, aseguradore batzu dauz, eta jazta. Osea, aseguradoria dia, ez da zure laguna edo zure kidia, ez da? Txapelketetan ez. Baina hori, arrokara osoi esenien, bai, ba, alzajungurosuna gazta hartu zuen artian, eta jazta. Eta normalian zenekin jutezea, hor beti dakazue, hori izaten da pixkat, ez dakit, bikoteko kirolak iten dianian beti bikote berdinakin errezago ibiltzezea, beikuak lagundu itein dizu, oso zure bola ibiltzezea hor goian, o nola dijo asuntua? Bai, bueno, oinarte gehienetan, ba hori, nire aitagaz eskalagot, Aitakin. bai, Vale. eta bai da egia bazkin hartu zula konfiantza bat eskalatzu zunen beste pertsona bategaz, baina deko zu konfiantza bat, eta zoiez askoz komodu hau. Baina, bueno, lagunegaz bai asko gustatzen jate, así que, ondo. Eta laguna beti antzekoa izatea, o asko aldatzen bada hori da, zuk esaten duzu bezala, igual eta hain lasaian goian txintxilika, oze? Claro, ez da berdin hartzia ez ezagun batek, ez dakizula zelan aseguratzen dauen edo, azkenean ez oiz konfiantza berdinagaz. Eta hori nola dijoa, beikuak goian dauna bezain beste pixatu behar du? O gutxio pixatzen bau arroka batei helduta egon behar da, o nola iten da Claro, ni hori? adibidez nire aita jartzaten nien, pixatzen dauen ez ni baina askoz gehiago, ba jausten danean igotzen agora. Txintxilika gehatuko zea, ez da? Bai, bai. Eta nola kudeatzen da hori? Adibidez zure aita zure bikoitza pixatzen bau, motxila gartezu harriakin, o zeitezu? Dauz, aparato batzuk egiten dauen ekiditia, ba, Vale, hainbeste pixu aldaketa hori. baina moldatzen zate, ez da? Bai. Hartu diozu trukua, ez da? Bai. Aita lasai igotzea zu azpintza denean helduta, ez da? Bai, hombre. Seguru baiet. Eta aita, bea ere bai eskalatzailea da orduan? Beak sartu dizu grina, o zu sartu diozu behai? Ez, osea, nintzen hori aitagaz eskalatzen, berak eskala bizen da betianik.
Eta, hori, beratz izan baina baten niri arrokara eta hori, eta azkenean, berak transmitu dozten pasio bat izan da edo. Ona. Eta ordu nahi eta bilok ibiltzen zate, anai arreba gehiago bakazu? Bai, badekot, baina jako gustatzen ez ebez. Eta gustatzen ezerrez, isa bat indizue zue, jose. Bai, totalmente. Zer da, gazteagoa o helduagoa? 5 urte gutxiago. 5 urte gutxiago. Bueno, egongoa. Zer futbolak inda, beste histori batzuk egongoa, ez da? Karate egiten dago. Karate egiteu. Bueno, ondo eramango goia behak inotua. Hori, komeni. Ondo. Eta amak edo, ere bai egiten du eskalada, o aita eta bilo jute zatez? Amak bez, aita eta ni bakarrik, bai. Amak ebai karate egiteu? Hori ez, hori. Bueno, nola zoaz horrekin? Ez dakit, la verdad. Oso ondo, itxura hartzen nahi da. Inbierezul oso ondo. Frikzioa inbiar du, eta frikzio hortan purietxua sortzen dira, bale? Eman bildurri gabe. Bale, paeta emate jozun bezala, bildurri gabe eman. Eta zuri egin itze zehazki eskalatziak, zer ematen dizu? Nola zeratik gustatzen zaizu egin beste? Ez dakit, da kirol bat azkenean dala superatzia zuri, azkenean zu hobetzia egunez egun, pasu bat gehiago, lortzia bidea, baina da hori, zure buruak indeko zun borroka bat moduen. Eta hori, zenean paretan, azkenean zauz pentsatzen momentu horretan egin biosuna, zelan mugitu, zainka jarri, esku hartu, eta ez dakit, hori, deskonexio momentu bat moduen, zuretako. Ja, eta beste dana eta zaztu itezea, eta oso bezu, paeta, eta ez despistatu, ez da? Hori da. Ona. Eta, horra adibidez izatea, gu ezakit surfista hartzen dugu bizitzeko modu bat bezala, ez da? Horre bai eskalada hola izatea, ez da ikuten da paeta igotze, pixkat egun pasa izatea, ez da? Ogitartekoak injun, lagun giruan, antxe ibili. Bai. Eta, ze gustatzen zaizu? Hor badaude surfistak bai gustatzen zailona bakarrik ibiltzia surfian, eta beste batzu gustatzen zailona bestiak ikustia zeidian iten. Horretanetik egongo, ez da? Bai, ni egunak, Badauz egunak, nahiagotela bitu ni bakarri, egon zentrauta eta jazta, baina bestatzutan igual bai da, lagun giruan da, pizkako xatu itezuna, eta bestia zeiteguen da parre batzu botatzeko, ez da? Bai. Vale, eta horre bai izangoa, egunak egongo dia, jope, atzo hau errezitenun, da gaur heldu naiz, da ez dakiz egertatzen zaiten, da pusketa hau ezin detin, da zeite zuen egun horietan. Buelta etxea, o flexioak egiten gelditzezea, o nola kudeatzen zu egun hori? Ez, saiatu dira probatzen, egon hor, eta jazta, ez dakit. Eta gaur batea, biarrateakoa, ez da? Hori da, bai. Bueno, eta zure helburua aurten zein izango da? Zein da jarri nahi dituzu mugak aurten? Hori bat, ez urte honetan guro zentra bezaute moduan arrokan gehiago, eta ikusi bapur bat norartan nazen heldu ez, haber ze gradu aldoten egin, eta hori, eta disfrutau bat ez be, eskalatzen, eta jazta. Eta hor jartzen dezu helburua nola jartzen dizu, ez dakit, igual Euskal Herriko leheno Espainiakoa itxizea, Europan baket ibilizela, gutxinez horrean join, edo igual aurten bakazu helburu bat behatzi B bat iteko, o behatzi A+, ez dakit, zehozen jarri behar da mentxintxilika horren bilakuteko, ez da? Bueno, beratzi ondion, ez dakit, baina bai guztako jaten errepikatzia beste bederatziaren bat, edo, ez dakit, zoze gorra igual badain, ondo, baina, bueno, estreso barik bez. Eta horra dibidez, asko aldatzen da, ara hotzen behatzia bat, o jutezea beste leku batea eta beste behatzia bat da, eta batzuk alditu zuen erresago eta besteak saio izaten dira? Estiluan arabera, egongo diez batzuk jongo jatuzunako beto, eta beste batzuk, azkenean tupau biozu zurio betuen joten jatun estilua edo, eta gero niri bebai gauza bat mugatzostela nahiko, altura azkenien nazela nahiko txikia, eta pas askotaren nazela heltzen orduen, ibili binapur bat topatzen zebia, zein hori. Eta hori adibidez, zene jartzen dio zenbaki hori? Batzuk egon godea, esatezu 8 C bat, esatezu hau behatzi aba baino erresago intzain nahi. Igual ez da berdin ez esatezuna, xankaluxe bat etortzea, erresago ite zaiola pusketa bat, eta gero beste bat igual txikila baino gogorra zu bezala, eta igual beste batzuk erresago iteitu, ez da? Bai, hori. Osa, niri aldiate izen erresago beratzea bat 8 C bat baino igual, ez pasuen arabera. Orduan zein da jartzen diona zenbaki hori? Jartzen dau, ekipatzen dauenak bia hori, zabaltzen dauenak bia hori. Bia irikitzen baizu, zu jartzen diozu. Hori da, proposatzen dau, berak gradua uste dauena, eta gero errepikatzaileek, esaten da behar ustez bebai zer dan, eta doi apurka, solan sortzen gradu hori edo. Eta zeneria katalogatzeu esatea, bai, hau behatzia bat da?
hori denborakin. Denborakin. Jendiak, bai. Jendiak, Bai. Eta ez dago, ez dakit, Osa, ez dau pertsona bat, dala... kalifikadore hori da, bat edo ez dago... hori da. Bai. Osea, zu irikitzezu bia, zuk usten desuna jartzen dezu, Hori da. eta gero Eta gero jendia jendia, ja. juten da, eta ez badao iruditzen bazaio letra hundi gila jarri diozula, zeiten du. Aldatu iteu beak, ozenek Bai. aldatzeu. Ba, hori oin adibidez dauz profesional asko, hori igual proposatzen da bederatzi B+. Eta igual iten dau beste batek, eta esaten du, jo, ba, da bederatzi B. Eta orduen, pues, bajatzen da. Eta gero, ba, urrengoak abertz esaten dauen, eta holan. Eta azkenian gelditzen da, ia beti gelditu behar duen lekuan, ezta? Bai, hori da. Bai. Bueno, hemen, ikusezu, ja zeitxurakan, da esan deun bezala, ingo deuna da, goiaraka bat tomate botako nion, baina goiaraka bat bakarrikan, Ze utziko dugu ontzian oinarrian boloñesa hau, gero esan deun bezala pasta jarriko dugu eta tomate gaineti botako dio, eta bukatzeko bexamela, gazta eta labea sartuko dugu. Ingo deuna da hemen bi goiaraka da, esan deun bezala, horrelax, bat, eta bi, hau gaizkitzaio latorriko seguru, bi buelta emango eski jau, eta dago munduan paretan bat ola oso famatua eontzeana edo gustatuko zitzaizuna eotia. Ba, udan egonaz Frankenjuran, Alemanian. Nola, pa? Frankenjura. Frankenjura. Bai. Vale, Alemanian, Bai. Vale. Eta guzti bate asko nahi dut buelta guarin. Eta gero Zeus bai, dauela Frantzian. Da leku bat, ba, nekoten nago asko juteko, hasi que agerru da honetan aldan joan. Seguro, proposatzen bazu, eta aitak injungo ze horreare bai. Oseni proposatu behar dezu area juteko. Ez dakit ikusiko, peina, ber, lagunen batekin aloa jon. Aita txian utzita goto, no? Ez, aita bai imiteko. Bueno, lagunak, hemen bago atxerrik itxarraka, Betu, oinarri jain deu, gaurko boloñesana, ingo deuna da bertan jarri, eta aldi berian ingo deuna da betu irekiten hasi zaigu, eta pasta ingo deu egozi, baino aldente utziko deu. Zergatikan, gero labea sartuko deu, gratinatzea 10 minutu, eta 10 minutu horietan gonbenia da, bai tomaten zuku gure bai pastan barroa sartzea, bai boloñesana eta bai bexamelana. Orduan, sartzen badeu guztiz egozita, ura botako da gana. Komeni zaio aldente jutia, eta gero, azkenengo ikutua hemen hartzia. Eta hau esan da, ingo deuna da, dolar jatetxea jungo gea, eta ikusiko zuen bertan, ze pintxo goxua hartu deun. Hemen, huelta eta huelta, hau listo, eta guantxe gatoz hueltan. Kaixo, Iban naiz, dolar jatetxean gaude, Arabako pintxo irabazlea prestatzeko. Hau gure nagusia Soniak hartu zuen duela 3 urte, pandemian. Talde berri bat egin dugu, gure sukaldari burarekin, eta gure sukaldea tradizionala da, gure amonen errezetak erabiltzen ditugu, baina 27 urteko mutilak egiten ditutze. Jatetxea zentroan dago gagu, Florida kalean, eta gure bezeroak adin nagusikoak dira, gehienak, hemen bizi diren jendea da. Urdeutegia astelenetan itxita gaude, gero astearteetan, 8 gutxi gora bera irekitzen dugu gozariak emateko, eta gero astearteetan eta asteazkenetan goizez gaude bakarrik, eta arratsaldetan izten dugu. Gero, ostegunetan, ostiraletan eta larun batetan, goizez eta gauez gaude, eta barran dauden pintxak eskaintzen dugu, eta beste karta bat daukagu barran. Orain dela gutxi, Arabako pintxo honenaren saria irabazi genuen, goazen prestatxera. Gure pintxa irabazlea Fondo Emar izenekoa da. Eta zergatik, osagaiak itxasokoak dira, eta inspiratuta dago itxasoko esponja bat bezala. Nola egingo dugu pintxoa? Lehendabizi, briotza labean sartu dugu egiteko, eta gero zulo bat egin behar dugu gure gizoa sartzeko. Gure gizoa bakaiazko kaioak dira, baina trabatutak amerikana saltza batekin. Pintxoa honekin nahi genuena jendea interakzioa izan behar zuela jateko,
eta horregatik arrainontzia jarri dugu kofrearekin, da ireki behar dute eta gero eskua barruan sartu. Pintxoa jan al izateko. Irabazi genuen egunean emozioa oso handia izan zen, eta gure izena esan zutenean saltoka eta ospatzen hasi ginen. Gainean gure kurruskaria jarriko dugu, eta pil-pil bat jarriko dugu, eta gero kamaroiak jarriko ditugu gainean. Eta dekorazio moduan ozto batzuk jarriko ditugu gatzeko, eta gero gure kofrean sartuko dugu, gure arrainontzi barruan. Jatetxean eskaintzen dugu, baina orain bakarrik larun batetan eta igandetan saltzen dugu. Eta gero, horrelaxe, prestatzen dugu, eta hauxe da aurkezpena. Hau da gure pintxoa, hemen Gasteizen, dolar jatetxean, espero gustokoa izatea, eta, bueno, agur. Ona, Iban, eundoko pintxua, ze itxura, Bai. Ai, ama. Bueno, launak, bezarka da handi bat, eta mi eskerrolako gauza goxo egitegatik, eta gu saiatuko gea hori aina egiten. Guantxe hemen dakau, hau dena bukatzeko. Inbiar deuna, esan deun bezala, behitu hemen indeun boloñesa, azpin jarriko jo, bale? Azpin jarriko jo, eta dena botako dugu. Ja, indeula, dena barroa, eta hemen fundamentu darra indeu. Hau jarriko dugu, oinarri jan. Eta guain inberdeuna da, behitu. Hemen, ingotena da, hau iragatzi, egon da 6-7 minutu, Azkenengo 3-4 minutuak, gustare zait esan deun bezala, barro nitia, xamurtasun guztia, makarroñeno pastan barroaino sartzeko. Hemen ingotena da, pixkat, ostu, nola zuk jartzen fungo zean hor, kudeatu alizateko, bale? Perfecto. Da pixkat ostu, eta listo. Bale, ura jarriko jo gotza goraino, eta utziko ditugu hor, 2-3 minutu, beste gabe, errexako ibiltzeko. Hau, hemen jarriko izut, eta ingo zuna da, saiatu ingo gea, tenteka jartzen danak, baino lasai, bale? Baten batero ditzen bada, berdin koxioan, bale? Eta guain, soberan dakagun urak enduko jo. Venga, horrelaxe. Bale, bat juntzait horrea, bueno, ukio jango de hori holaxe. Eta hemen ingo zuna da, emango izu goiaratxo bat, sardezka ere bai, eta, baina, bueno, eskuakin laguntzen bazu hobeto, lasai. Jungo zeana da pixkatola, eta tentekak saiatuko gea jartzen denak, bale? Bale. Hola gero ingo deuna da, gainetikan tomatia botako jau, barroaino sartze zaion, eta ego bexamelare bai gainetikan, bale? Bale. Venga, hoi zure kontu, eta ni bexamela jarriko martxan. Eta aldi berian kontatuko jazu, nola itezun eguneroko kontasuna zure entrenamentuan aldetikan. Txintxilika asko ibiltzea, okorrika, gimnasioa, ze tokatzen zaizu itia? Korrika eta hori ez, Rokodromuan entrenau. Bai? Edo hori, segun ze helburu deko zuzen edo temporadako ze aldidan edo, deko zu entrenamendu bat edo beste bat. Adibidez, guantxe neguko sasoian zerrekin egizea. Hain deko zu bastante fisiko eta indarra, iteko base bat moduan. Vale. Eta... Nun berdezu hor indarra, bueno, hanketan da eskutan behar da. Baina ni pentsatzen azkenean gorpuz guztian behar duela indartuta, ez da? Bueno, esatean kore tronkoa, horren behar dugu horrak erotan nahi usteko, bai, ez da? Bai, kore oso garrantzitsua eta gero bai atzamarrak. Atzamarrak. Oso indartsu, batez begero bai lesinuak ekiditeko eta holan. Bilatzako gogortzeko zin da entrenamendua? Suspensiño asko enbidie. Suspensiño, zer da hori? Ni daki kotxian suspensiño zer da, baina gero, hortik aurrea? Dauze holan egur zati batzuk edo, diesela barregletak, deko zuzela neurri desberdinak, edo hor soiz eskegitzen, da pixuagaz, edo pixuarik, edo dituzuz dominadak, edo segun... Eta hori zeitezu adibidez, bihaz danakin, gero bikin, gero laukin... Hori da, soiz aldatzen. Txikillakin bai, hola, txikillakin. Bueno, hori jasen. Geitxo, ez da? Ez, baina hori edo atxamar bat, edo bi, edo laurak, segun... Bi bihatzekin bakarrik nola txintxilik atzezea? Bai, txintxilik atzea. Bertxillo bat itezu balare bai, goraino? Bai. Goraino! Ai, ja, reak utzi bihatzainak, utzi. Ostras, landuta bakazu bihatzak hauek, Bai. Eskalatza egin, pelota jan da, pelotan ibiltzezare bai? Zuetzen, minazko hartuko pelota jan maten horrek, bihatzo egekin. Nahiko satarra doxe. Eta hori ere bai, zaindu inbiar dira, ez da? Pentsatzen dut, ez da? Ez azalak puskatzeko, gogor mantentzeko, kaiuak hau ere mantendu inbiar dira, ez da? Gogor eukitzeko, ez da?
Baina ez da komeni bezasal larrei, orduen batzutan mali jau bida, dugu eta krema, eta hola... Ba, eta zuk kudeatzen duzu hori lijatu eta kremeit, eta Bai. edo jute zea... Eze, zuk itezu. Zuk iteazu. Bueno, eta hori esan dezu, bale, entrenatzen dezula, gimnasioa tokatzen zaizu, korrekatzen dezu gutxi. Gimnasio asko inbiar dezu, guain neguan, Ez, ez gehiagi. ez. Eite hot, bai, fiziko, baina, bueno, etxian edo rokodromoko pesegin nahikoa. Vale. Gero, ez da ona une oro harrian ibiltzia, eskuak gehiagi sufritzeue, hoi pelota ja bezala. Ezin du ibili frontoian une ono pelota ematen, besta eskua txikitzeue. Zuen kasua hola da, edo hobeto da gero eta gehiago ibilita, baetia. Horretarako erabiltzegu esparadrapo askotan, jartzegu... Vale. Ba, horra, atzamarretan ez... Ja, indarra itezula, baina asala mantentzeko, ez da? Hori da, ez dela iten die zauri eta asko, eta gero bada saia. Vale. Eta zer da garrantzitsu hor? Indarra o flexibilitatea? Badakit horreka bat izango ala, baina zer da zure kasuan garrantzitsu? Nik esango noan indarra gehiago, baina hori da flexibilitate gabe gaizkire bai, ez da? Eta resistentzia bai eukibida asko. Resistentziare, bai, ja, egia esan, Bai. nekatzen jute zea, eta ja zure doaia geizten juten dira, ez da? Bai. Claro. Bueno, eta hau guztia, nun entrenatzen dezu, nundik nua ibiltzen zea? Ba, orokorrean entrenatzot Sputniken, dauela berangon, Bai? eta, bueno, oin Sputnikeko, enpresa bat, ba, hori, tekiesena rokodromoak, Bai. eta ba, horren barruan oin sortu dabe talde bat, dala Sputnik Investigación, Vale. eta hor badeko guz, Zure sponsorra da Sputnik, hori ikusi bixera eta hori da. guzti garri zula, Bai. ez da? Bai. Da, ba hori, ekipo multidisciplinar bateo, deko guzela profesional asko laguntzen, deko guz psikologoa, nutrizionistak, entrenadoriak, fisioak eta holan, eta ba hori Ze ondo, ez dala, bai, esponsorra da, ematizut materiala, eta venga, hor konpon, ez? Hori Osea, da. iten dizue segimento bat eta kudeaketa bat, ez da? Bai, da, ba marka bat benetan laguntza eskula gure ibilbide profesionalian, Nungoa da marka hau, Madrilekoa. Madrilekoa. Eta zenbat zaudete hor barruan? Ba, oin gauz, 6-8 pertsona. 6-8 pertsona. Bai, dekogu, ba hori, banatuta dau arrokako ekipua eta gero txapelketetako ekipua. Vale. Eta bai danak zeate hemengoak edo da kanpotarrak daudere esponsorizatuak edo... Ba, naz ni bakarra hemengoa, beste danak die Madrilekoak eta gero Valentzianoren batu bai, baina... Bueno, eta hau dana, pentsatzen dut elikadura on batekin kudeatu beharko dezula, ez da? Azkenian gure gasolina hemen dator, ez da? Hori da, bai. Ondo asko zaindu behar dezu o nola iten dezu? Bai, ez dut jarraitzen nola dieta bat, baina bai zaindu bidala nahiko elikadura bat, ez gerturatzen dizenean txapelketak edo gauza garrantzitsuak. Baldao pekatuen bat iten zula, ez dakit. Izoski gehiago gustatzen zaizu edo... Bueno, orokorrian nahiko ondo jateot, Bai, Bai, baina, bueno, beti, zeskapa, zozer. Eta zertan itezu pekatu, nahi dugu jakin da, gure seguru iten deulata. Ba, bitu, eskizta egite. Ze ez naz oso dulce salia. Ja, oso salia oso. Ez. Baina ez dakit, igual esatizue, venga, arrai urdina gehiago jan behar dezula. Gustatzea Hainize, ba- adibidez ez dakit, igual... Pizzak eta hamburguesak asko, hori bai. Pizza eta hamburguesa asko. Hori bai. Ikatxizla, mar. Gauza jarradia baino, eta gaina freskagarri batekin hobeto. Bai. Ba, freskagarriak bai gauza txarra, ez da? Ze esatizue. Bai, hobeto eki... Hobeto urtrago behar bat edo limonada batin, Hori da. limoia eta azukreko jada batekin, eta venga barroa. Osea, freskagarri horiena latza da, esategu ez dakit. Ez deulako ikusten, baina esategu ez dakit ama goiara kada Bai, eskaela, o ez dakit bai, zen bat, eta horregatik gustatzen zaizki bain beste. Eta gaina geho burbujitakin, venga, segi barroa. Ai, ama. Bueno, orduan, elikadura ikuste zaizu sano eta fuerte zaudela, hori garbi dago, Hori garbi dago. Baina, bueno, guendik egazte zea eta pixkat bidia aurrera di joan bezala, guztet gillo zaitu biharriala danok. Bai. Gaur, a ber, bexamela honekin zezateun gure nutrizionistak, baina, bueno, salbo espen txiki bat. Hori da, Ezin noizian dunak behin. bexamela gehiagi hartu, ba, erdila gota. Hori da. Hori da, erdila jan. Bueno, hau, itxura erra. Hola, nahiko fine egin dugu, Zergatikan? Zergatikan, nola hor barruan egongo dan, ez dugu oso potolua behar. Fina, goxuagoa, behitu irekiten nola didan. Oso ondo, hau txukun, tomate txukun. Nola zoaz hoiekin? Bueno. Borrokan, ez da? Oso polita eta txukuna izan jartzen. Oso ondo, behitu, ni lagunduko izut. Eta behitu, erdiko jeko hola utziko ditugu, eta alboko hau eguain hola jarreko ditugu. Vale. Etzan da, bale? Bakizu zeba? Bestela atein gozaigo gaina bexamela kanpo. Horrela. Bale. Eta horrengo deuna da guain. Boitu, hemen bexamela errein du. Xamurra eta fin-fina. Guain inber deuna dana. Tomate bota, tomatekin estali,
Gero, bexamela bai, bexamela ingoten adamen gaina batian jarri, beste bakizu bexamela behatu iteala, batian jarriko dugu ez ostutzeko. Eta ingo duena dagoen tomate bota gainetik. Hale, eta tomatekin ingo zuna da, saiatu bakarrikan, Hola pixkat, eta pixka betetzia. Bueno, jarriko ditugu horrela, venga, hau zure kontu. Vale, hau listo, eta hau listo. Bueno, eta eskalatzaile izatiak dakan gauzaik politena zein da zuretzako. Nik esango neba, lehen esaute moduan dala kirol bat, zentratzen zaren asko zutan. Eta, gero bai dala aldo zula praktikau lagunekin eta inguru baten naturala. Eta gogorra, izen bizaila oso konstantia azkenian. Interno bidala asko, deko sakrifizio bastante. Baina, motibauta basauz, ez da, inbeste kostatzen azkenian. Hori da, ez dakit, zerrek ematizu pereza gehiena edo, ez dakit, esku glimatzen ibili behartzeala, o zapatila horiek hankan jarri berdiala, nigo nahiko zaila jutzen, noiz honetan musua dakat, asko eskalatzeta. Etorria egun baten da, jarritzak hau eta... Hori zen mandio, nire zenbian zapatiak eman aldizkiako, jarrita, eskazerakola doblatu eta... Nola bukatzeia bihatzak hortik atea eta geho zabanka? Hola, nokertuta, gero. Elurretako botak kenduta alibio hartzea, baina horiek kenduta ere alibio hartu behar da, ez da? Asko. Nik nintuen ez da jarri. Egun hartan, ez da jarri. Ai, ama, nola deitzen dira, nola deitzen dira, izen baka? Katuoinak. Katuoinak, hoi da. Bai. Katuoinak. Ondo, behitu, gaina ekarri materiala eta erakutsi hemen jendiek katuoinak zer dian eta keo jartze zuen arnesa eta hori zer dan, ni hemen bitarten bexamela botako jo gainetik handa. Vale. Hori hau da arnes bat. Arnes bat, bai. Hori da, erabiltzen dena eskalatzeko arrokan. Ze simple dan, ez da? Bai, gainera ez da materiala ona, ez da? Pixu gutxikin ibiltzeko, ez da? Hori da, bai. Ze harina dan, bai. Hemen ematezu atzen nola... Espresak eta... Magnesio, nola ditzen? Magnesio, hori da. Vale. Hemen di jartzezu hori sortzia. Bai. Soka, ez jauzteko. Bai, sortzi jaiteko, ez da? Bai, eta gero katuoinak. Katuoinak, adibidez, zeratik dira, txikiak. Zu adibidez balimakazu hanka, berrogeia, erabili berda, bintaia txikiago, nola dijo asuntua? Karo, azkenean sentidu biozu asko pareta eta nun zapaltze osun sartzeko orzulo txikitsuetan, eta izemidie, hori estuak. Bai, ondo duteko eta ondo peute duteko, ez da? Hori da. Vale, eta adibidez, hori ere bai izango da, zehose berezia, ez da? Bakoitzak bere maniek upiko ditu gauza horiekin bai, ez da? Bai. Nik adibidez, dekot mania bat beti eskalatzeko jarri betela lehen hau eskumako katuoina. Beti eskubikoan kakin hasi jartzea? Bai, beti jartzot eskuma eta gero eskerra. Ez dakit daulan rutina bat moduen, beti dituzena. Aunque bigarrengo pasuan momotxa izan, aurrena eskuin jarritzezu. Bai, Ze berezi. Eta, adibidez, hau ze materialak, hau gogorra izatea, ez da? Bai, esan ez da ze goma. Zean katxo, emate. Zuzean kada kaso, adibidez. 36. Eta hauek dia? 33. Eta zeratik ez dio deitzen hau 36 antzako balin bada. Ez daki, gola da, ez da? Bai, hola da. Vale, ondo. Bueno, eta orduan, esan dezu udarte, guain lasai ibiliko zehala, ez da? Entrenatu. Hori da, entrena goin, eta arrokara urten aste burutan, eta aldan, badu zubiak eta hori aprobetxako, kanpora juteko. Zubiak eta, bale. Esan dezu, noa junbiartzean, baldakizu, zoze lotuta baldakazu, hobendik andana erdi txintxilika. Margalefera, badeko eta aukera, jongona, bai. Bai, hori da Katalunia, ez da? Hori da. Molt be, ze ona. Bueno, hemen txe, indeu gaurkoa, Ingo deuna dago, gratinatzen jarri, bale? Eta hau, tartakatuko 5 minutu, Ikusi zuet, topea dakat, 245 gainetikan gainea, eta ingo deuna da hemen. Play eman, bale? Eta ingo deuna itxoin, hoi gratinatzea, eta bitartean hemen ez dakiz ingo deu trukiton bat, ez da? Bai, saiatuko gaz. Bantxe gatu. Oi, ama, hain ize harrain deu gaurkoan. Harrain deu. Ai, ama. Platera latu behar nu, baina pena ematit. Hori horrelaxe, Mai gainea emateko, eaki dago. Superpolit. Gure etxean nola presentatzen dira bintzat, ez da? Horrela junda kutsara egin danba, barroa. Bueno, ingo deuna da hemen. Ostotxo bajarriko jo, nola ez? Albakana. Baitu, hemen gaina goraka jarri duen hauetako baten zulua nola xe. Eta gero hemen, hain egin duen albaka olio hau botako jo. Pixkat, hola, bueltan. Azkenengo ikutu hau eze gauza honak dian, Bale, hola xe utziko deu. Nahikua. Eta guain, bero da honez. Hau, hemen txekarriko deu.
Eta inize, jarraitu goxatzen, jarraitu asko. arrakastak ekartzen, eta beste marka datitezunean guri abixatu. Hemen esateko eta etorri gukin zukaldatzen abazu ados. Eskerrik asko. Zuri, plazera handi bat, eta lagunak bihar arte. Agur.